Begoñako ama edo aita. Euskal Herria betidanik herri fedetsua izan da. Erromatar garaiaren baino askoz aurretik. Eta gaur egunera arte iraun dau fedetasun horrek. Jaiak eta erromeriak eleiz guztietan ospatuz. Irudia ikusten dugu eta umetatik Begoñako Andramariles ezagutu dugu. Bai, Maria ikusten dugu eta bere altzoan bere semea Jesus. Azpian begiratzen badugu hitz bi ikusten doguz. Bego, oina. Eta helengoan hitz bi honek zer esan gura dabe? Gogoratu daigun, helengoa antxinakoak mundu honetan erabiltzen eben hizkuntz bakarra zala, eta gure euskerak helengoako 80% daukola. Euskera munduan gaur egun hitz egiten dan hizkuntzarik zaharrena dala, dio Alexander Eleazarrek. Bego, oina. Be, arrasa be esan gure dau. Go, jangoikoa da. Eine hori erdi aroan sortutako izkia da, eta nia izango litzateke. Eta niak jabetza esan gure dau. Eta horrela, be, go, nia, jangoiko beren jabetza esan gure dau. Orduan, inskripzio hau, Jesusi buruz da eta ez Mariari buruz. Garrantzitsua puntu hau. Be, go, nia, jangoiko beren jabetza. Eta Jesus, bere eskuma eskuko atzamartxuekaz, jangoiko beren seinalea egiten dau. Alexandre Eleazarren antzera, ze bera da beste bizitza baten. Gogoratu daigun, Bibelen idatzita egoala, jangoiko be edo jangoiko bigarrenak lur honetan hiru bizitzatan bere azterketa bete beharko ebala. Lehenengo bizitzan, arrasa zurize lur honetan sortzeko, eta Bibele idazteko, eta Jesus izenagaz ezagutzen dugu. Orain dela 13.000 urte, lur honetara arrasa zuriko 3 emakume bakarrik etorri ziran. Eta Mariaren semelez, Jesus dugu lur honetan jaiozan arrasa zuriko lehen gizakia. Beraz, mundu honetan bizigaran arrasa zuriko gizaki guztiok bere oinordekoak gara. Bigarren bizitzan, Paio arrasaren aurka borrokatu eta irabazteko, eta gaur Alejandro Magno izenagaz ezagutzen dugu. Hirugarren bizitzan, antxinatik gertatutako ekintzak egiaz erakusteko Losbere liburua idatzi eban. Berau, Mesujas edo Mesias dugu, eta Alexander Eleazar izenez ezagutzen dugu. Eta jadanik, azterketa hau bere amaierara heldu da. Azken epaia edo juizio finalaren garaian gagoz, eta ez dago beste irten biderik. Egia bilatu daigun, eta ez daigun fedea galdu.